txikitatik bizi dugun tradizio bat da. Ni joaten nintzenean ekinto egunean ikastetxera, pues ilusio asko egiten zidan kintoak ematea pegatinak eta beste gauza batzuk, etortzen ziren kantatxera eta hori, pues niri emozio asko etortzen zait burura eta hori izan da pues kintoa izateko arrazoia. Bueno, koldo esan dugu hain bezala, txikitatik jasotzen dugun tradizio bat da, txikitatik ikusten ditugu nola kintoak pasatzen diren gure ikastetxetik abesten eta pegatinak maten, eta hemen plazan ikusten ditugu beti abesten, niretzat ere gauza oso polit bat da, eta espero dut horrela jarraitzea, eta ilusio handiarekin hartu dut kinta izatea. Bai, azkenean, berak egin esan duetan moduan, azkenean ilusio askorekin hartzen dut egun hau, ze txikitatik ikusi duzu kintoak zure ikastetxera joaten, pegatinak ematen, abesten, eta jendearen txat ere bai, ba, ilusioa ematen dio, ze azkenean tradizio bat da, eta urte askotan egin da hau. Azkenean ez da gorko gauza bat, pila urte atxera egin da tradizio hau, eta azkenean gu hartzea, ba, ilusio ematen digu. Eta azkenean ere gure kinta guztia elkartzen da egun honetan bakarrik. Egon dira festa gehiago, baina hau izaten da pues, gaudenean beti elkarrekin. Eta... Pertsona bat lehen, ari da, osea, egon da negar egiten, ze azkenean militarrak joaten zirenean hor militarra egitera joaten zirenean, ba, hortik egiten da, eta azkenean zu hartzea, ba, hombre, emozioa ematen dizu, ez? Norbaitek negar egiten ikusi, ba, zua beste ikusteagatik, ba, emozioa ematen dizu, eta ilusio askorekin hartzen dizu egun hau. Orain dela urteak egiten zen tradizio hau, guri tradizio horrela erakutsi gute, bakarrek mutilak egiten zuten, milira baten zirenean egiten zuten, eta posa ematen digu, hau jarraitzea eta evoluzionatzea beste modu batean, lehen ez zuten emakumerik abesten eta gaur egun bai, eta hori neskentzat, bueno, niretzat ez dakit honra handia ematen dit emakume bezala kinto bat izatea. Aurten 104 kinto gara, bai, asko gara. COVID-arekin laguntza jaso dugu gauzak antolatzeko. Kintoa gure partetik guztia antolatu dugu, gure elektrotxaranga, gure romeria bilatu dugu. Restrikzioengatik DJ bat ez dugu, osea, ezin izan dugu jarri. Ordu bat arte egon algara festa egiten, baina ordu batetan gauzak ofizialak ezin dira egin. Orduan horren partetik, pues pizka bat triste gaude, bai, baina beste guztia, beste parte guztietik pozik gaude. Bai. Puntu bateraino ondo egon ziren restrikzioak, baina orain ere gu disfrutatu behar dugu. Orduan, restrikzioak jartzea pues guri ere txarto iruditzen zaigu batzuetan, zeren eta pues, evoluzionatu behar du hau, zeren gaude estankatuta puntu berdinean. Orduan gogorra izan da, baina, bueno, pues, egingo du aurrera eta urrengo kintoak egingo dute pandemia gabe. Eta azkenean hori da, gauza asko kendu ziguten, osea, festa guztia eta mazortzi egiten dizu eta pandemia barruan zago, oso oraindik, eta hori da gauza. Azkenean esan digut ere gure erru izan dela gauza, eta gauzak etxea eta jendea esan gure erru dela, ba, txarto. Ez da, bai. Ez da gustukoa. Ez da gustukoa. Festa hau beti egin da, bai da, egoera zai bat dela, gure, bueno, gure denon bizitzan. Restrikzioak jartzen dira, bueno, esaten dutelako gure onerako da, ez dugu uste oso ondo dagoena hori jarrita, baina espero dugu hau aldatzea, urrengo kintoak maskarilla gabe izatea, eta, bueno, bai. Gu bizi duguna ez da oso ona, baina espero dugu gure beste, bueno, gure atzetik datozen kintoak ondo pasatzea. Bai, azkenean hori da, kontuz asko hartu behar duzu situazioa,
eta laitz esan duen, espero dugu rengo kintoa, ba, maskariari gabe eta restizori gabe egingo dutela.